kako mota asko dago. Adibidez, hauxe, kuadrok txintxilik atzeko. Beste bat, pistolen kakoa, zdamba, tiro egiteko. Baita, besteen bat, saskibaloikoa, xup, irukoa, ehundoko kakoa. Eta beste kako bat nik asko erabiltzen detena, arrantza jutena izenian, egaluzia hor onduan daunean, txia, kakoa sartu, eta etorri guana. Wow, eta hau ere bai, kako abeslaria, kako zenante, apa. Eta azkenengo kakoa, gaurko protagonista, kako jatetxea, Astigarragan da ona. Kaixo lagunak eta Iñaki Labandibar ongetorri, zer modu? Ondo, bai. Ze, entzut alde musika ukako, ze, arra, ez da? Bai, minen sekula entzuna. Ez da sekula entzun, kako zenante, kanariarra, artista hutza, baina gaur beste kako batek inibiliko geha, ez da? Bai. Kako jatetxia. Hori gehiago ezagutzen du. Hori gehiago ezagutzen dek. Bai. Bueno, hemen txegaude, gaur ez dugu aurreko bi erreportaia inda dago hemen, ingen un bixigua, piperbetiak ebai usten dut, hirugarrengoan hemen dakau, eta gaur elkarrekin ingo ditugu txibilak beteta, bere tintan, eta arroz bat lagungarri bezala. Pena, parrilla etzek hau hemen, sentitzeit. Ja, bueno, beste gozatzen. Moldatuko beha, ez da? Bai. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Iñaki, garatuko izuet pausuz, nundik nuebiliko gehan, bat txibia ekiteko garaian, bale? Ingo deuna da txibiak, beteta, zerrekin beteko deu, tipulina pixkatekin, hemen txe behaien kokotxak, bakizue sifoia botatzen lekua, eta hemen erruak. Ingo deuna da, tipulina pixka goxatu, geho, txikituta bota hemen, dazkaun bai erro eta kokotxak, dena ondo txikitu, ondo erregozi, eta hori ingo deuna da, gero hemen, txibila garbila daude, ingo deuna da, buelta eman, barrun gelditzeko egalak, eta ingo deuna da, bete horrekin, palillitua jarri, eta markatu ingo deu, bale? Behin markatuta dakaunian, ingo deuna da, bueno, hori desglasatzeko eta horko xukuk harrapatuta baita ere saltzan botatzeko, hemen dakau, armaina pixkat, botako deu, goxatuko deu, eta gero botako deu hoi, ingo deun tintai. Tintaiteko, ingo deuna da, barazki goxatuko ditugu, baratzurila, piperberdia, tipulinak, ondo goxatuta daudenian, botako jouna da, ardozurila eta baitare txakolina, hoi goxatu ostian, ingo deuna da, beti ez tomate pixka botako deu, leno utzi deun suku hori, horko glaseatuare, botako deu barroa, salda botako deu, tinta beltza, goxatzen utziko deu, eta markatutako txibila bertan sartuko ditugu, eta hor bukatuko ditugu egiten. Eta lagunduko deu, arroza txubilakin, oso mitikoa da, beti tintan daudenean txibilan gure etxian beti ondon arroza dago. Eta ingo deuna da, tipulina goxatu pixkat bertan, ingo deuna da, gero arroza bota, bi buelta eman, salda bota ostian, hemen 5-8 minutu ukiko ditugu, eta azkenengo minutuak, 10 minutuak labian bukatuko du. Labetik atea ostian, gurin pixka jarriko jo, ola pixka goxatzeko, eta horrekin gero, ingo dugu plateraratu, arroza, txibila tintan, eta hor hogila dakau, igual xerra batzukin, pixka tostatu, lagungarri jartzeko onduan. Ados? Bai, primeran. Bueno, hasi bihar geana da, barazki guztik goxatzen, hau nahi aurreiteko. Inbehar deuna da. Hemen adiez tipulina hau goxatu behar dugu, Iñaki. Hau zure kontu, bale? Gio jarriko tena da nik hemen, behitu, igual beste lapikotxo batian, hemen txibilan tinta jarriko dugu martxan, bale? Horrelaxe. Eta hirugarrengo lapiko bat bihar detena da, baitare, betegarri jaiteko. Baita, barruan sartzeko tipulina esan dugu goxatuko deula, eta gero erruak bota. Orduan, hemen, zutan jarriko dugu martxan, eta honekin batean mingaina eman berdio, bale? Bai, ostako primeran. Oso ondo. Bueno, kako jatetxia, ze mitikua da Astigarragan. Gusten dugu jende bakarrik zahardoteia daudela, baina... Bai, jende pila batek ezagutzen du, gila esan...
ja 56 urte. Bai. 56 urte, Bai, ustut. Eta bada ja urte mordoska bat, eta egia esan bihurtu da Astigarragan, leku mitiko bat, no? Bai, gero jatetxe asko eta daude. Gaina herri erdin dago, ez da? Hoi da. Eta horrek kriston bentaja ematen digu, azkenian jendia etortzen da herrira, eta nola bertan dagoen, bai, ikusten du jendiak, eta azkenian, etortzen da. Eta, bueno... Zuzea, bertako parrillerua, ez da? Hoi da, bai. 56 urte zuaz horreztet urte, ez da? Ni bertan 21 urte, eta parrilla... 21 bat, badalare bai, eh? Bai. Gaza batzutan gehiagin, iritzen zaitu, bueno... Baina, bai, ja 15 bat urte ozta izango da, parrillan nabilela, eta hortxe gabiltza. Batzutan pentsatzen dut aia, denboa pasaitea, asko ezote da, baina, bueno, bai, eta hortxe gabiltza. Azkenian oain arraiak ere bai hasi egiten, eta, bueno, bai, jabada ematu. Zein izan dira, adibidez, etxeko gauza klasikoak, zeizkentzen da kako jatetxian, bertan? Jo, babitu. Baki guain parrilla hilengoa reportaian da esan zuten guain egurra maten aizatela, baina... Bai, gertatzen da, guk, adibidez, arraiak eta orain nasiga parrillan, bueno, ja bada matza bi urte, baina, bueno, parrillan taula zigean, baina txuletak eta nizan dira, baina badago plater bat, urte pila pasatzen dena eta jendeak aspalditikan, oain dela 20 urte joan ginen eta badago xapua rebozatua. Da plater bat ezin duguna kendu. Gauza erra gaina, Asko ateatzen da, baina da gauza bat, jende pila batek esan izan didana, igual Bilbora, Bizkaira, Bizkat, kako ezagutzen dutena, eta esaten zu, xapua rebozatua janun, eta oi kristona. Nola jartzen dezu xapua rebozatua? Izaten da xapua hundia, bai? Garbitzen ditugu, lomoak atatzen ditugu, eta gero ja egiten duguna da xerratu eta rebozatu, normal. Rebozatu, irinetik, arrautza, ogixetutikan, o trukua ezin da esan. Trukua. Trukua, arraia freskua. Baitasun asko jartzen dugu. Baina, bakizu rebozatzeko modu asko da, batzuk irina, arrautza, ogixetua, bestiak irini gabe, bestiak... Gu klasikoa gea, gu oso klasikoa gea, eta bez... Irina eta arrautza. Irina eta arrautza, eta... Betiko albarda ditua, vale. Hoi da, eta gero bertan egiten dugu maonesa, arrautza yema gorringo pasteurizatuekin, eta nik ez dakit. Baina jendeak asko gustatzen da, eta da plater bat ez dena igual bisigua, rodabaioa, beti txuleta gezago izaten da, baina oso jendea pila bat eskatzen digu, eta badaka, bere... Horrei heldu eta holako gauzan mantendu inbiar dia. Bai, igual, gauza berri sartu berdia, igual, temporadako hau dako pikatzeko, gero xapua rebosauta, eta gero zerbait bukatzeko. Bai. Eta izaten da gauza bat, oso kuriosoa dena, horren simplea eta horren erresa eta dena, baina jendeak, igual, etxean ez dulako horren erres jaten, edo, ez dakit, legatza normalagoa da, edo, baina gustora, jendeak oso gustora jaten du, bai. Eta beti izan zea sukaldari, hori izan da zure lehendabiziko... Bai, nik sukaldaritza eskolan ikasi nuen, hemen Donostin, Berillo, nahi harrapatu zian trasladuak, baina bai, Berillo bukatu nuen, eta hasi nintzen, utzi nuen, hasi nintzen jatetxe batean Irunen, Atalaian, lanian, eta bertako nagusiak Inaxiok ezagutzen zuen kakokuak, eta urte bat egin unean, esan zian, han nik jagusteko asmoanekan, eta esan zian, han norbait behar dute, nahi altzu probatuta. Eta, probatu nun, eta mentxe nau. Eta guen arte. Enun uste, nik egia esan enakan esperantza handia, kanpoa joteko, irteteko, edo atzerrira joteko asmoanekan, baina... Eta hor harrapatu ziren, aingura bota, eta hor txekelditu. Bai, guztua, eta zaten zuz, zertako muituko zea guztua zaudenian. Eta hoi da pena, alde batetikan pena, baina bestetikan... Zukakon zaudenetikan, beti 56 urtean famili berdinak eraman du, eta zu behaien txako... Bai, hoi da, bai. Hoi bere garaian, jatetxea irikizun Martin Oiokigik, eta, jarri zuten jatetxea, baina handik urte gutxita hil nintzen, eta orduan bere alarguna Angeli, eta seme alabak, txikiak zian, gazteagoa zian, baina bere seme alabak bertan lanian ibilizian, eta beraiek eman dute martxa, guain arte, ja leizter, beraiek badazkate urte 63 urte dakan Martine, ja leizter guain relebua tokatzen da. Belarnaldi danak pasako ditukik ez da. Eta guain Martinen alaba dagoen sukaldari buru, eta relebua pentsatzen dut, hortika joango dela. Baina, bai, familia guztia, hor.
Eta hortxe gabiltza, bai, beste pixka bateak, ja 20 urte egin geho, bai. Gehatze zain, no? Eta beste 20 pasatzeko asmotan, guztua orduan, ez da? Bai, bueno, ja edade honetan ez hasiko aldaketa hondiak egiten. Bota horiek honea paella. Bai. Vale. Eta orduan, pues hoxe. Ondo. Bueno, eta, esan dezuena, a ber, jendia, astelenik larun batea, igandea, segun jai, segun itxi, ze eskaintza gehiago dakazuen elkartan. Bai, guk lan egiten dugu, astelenetik larun batea, igandetan itxi egiten dugu, deskantxuagatikan, eta azkariak eta fariak ematen ditugu. Eta batez ere, guk garai batean, krisia, 2007ko eraikuntza krisia eta henduzen ordura arte gilatzen lan asko egiten genuen enpresekin eta horrela. Gero ja gauzak pixka bat estutu zian, eta baino lan asko egiten dugu, olako jendeakin, ez? Komertzialak eta representanteak eta horrela, Hori astegunetan da. Eta astegunetako eskaintza zer da? Beti karta, menu berezi badakazue, o zer dakazue? Ez, gu dakaguna da karta, eta kartakin lan egiten dugu batez ere, eta gero, talde handiako, 15-20 pertsonako taldeak eta horrela daudenean, orduan egiten duguna da menu degustazio bat, bertako kartan dauden gauzekin, Eta hori, baina, batez ere karta da. Eta egia zen beti joaten gara, karta bat, eta induguna da joan pixkanaka hobetzen edo pixka bat aldatzen. Gauza berrik sartzen edo aldaketa batzuk sartzen. Oida. Adibidez, asko aldatzen dezue temporadako menua, osain zuri daudela, o egaluzia torrela, o... Oida, hortan. Azkenien base berdina dukitzen dugu, baina gero joaten gara, esparrago zainzuria diala, ekartzen ditugu, o alkatxofak, o udaran adibidez gindillak. Claro, ze gauza hona, Gindilla, bendreska, eta txuleta bat, menua erra. Langostinoz de Ibarra. Bai, eta asko atatzen da. Zenba jende sartzen zaizu komedoren? Haundila alda, o txikila dakazue, o nola? Bueno, a ber, sartu, eunen buelta hortan, baina, karo, dauzkagu hiru komedore, eta gero, udaran, terrazan jartzen dira beste mai batzuk eta horrela, baina bai, azkenean egun bat, buelta hortan, izaten da. Astian zehar noski, ez dugu, egunea oso egun puntualetan iztentzea. Eta gainak komedorek eazete, zenbat dakazue matia eta... Izate, egun da hogei, bale? Baina mai guztik ondo aprobetxatuta balin badaude, mai txiki asko balin badaude, biko asko, eta ez dakizet, hor bai. Bai, eta maien bat bi aldizte beteta ere, bai. Baita, doblatzen da nebiltzen batzutan. Baina, lasaiago izaten da, eskerra, ez dela erotuko gineak, Egunero atope ibiliko gina, baina ez, hastian zehar lasaiago, eta gero larun bat eguardiak nik ez da egit. Guain larun bat eguardiak dira, jatetxe guztitan, norbaiten nahi badu larun bat ontan bazkaldu, jatetxe baten, jaidaka, dana okupatuta dago. Gure kasua gintza. Guain, deitu behar dela ja denborakin, Bai. Larun bat gaua ez. Ostiral gauare ez, baino larun bat eguardik... Bai, bitu, hori da, izan da, nik uste, asinitzanetik lanian, aldaketaik haundinetakoak. Hasieran larun bat gauak betetzen zien pila bat, eguardiak, hori afaltzea teatzen gehiago igual, ez da? Bai, hoi da. Baina, karo... Bai, alkola dala, kotxe dala, kontrola diala. Karo, eta esaten zu. Eta zenek ere ez du erango, inorek ez du nahi. Joaten geha guardian eta joaten geha autobusian, eta listo. Ez, baina, bai, hori izan da aldaketa bat. Lagunduko kotxe hauen mosten guen. Kotxe hauen mosten goitugu eta honean botako ditugu. Txiki goitut? Bai, eta nik ingoitutena da berdina hemen erruekin. Txiki, bai, nahiko txiki ingo deu, gio da betetzeko eukitzeko. Bueno, ingoituguna da hauxe mostu, ikusi zuen bezala lehendabiziko urratzak eman ditugu, izan dara barazki guztik martxan jartzia, bueno, eta nahi detena da, hau, presteuki, gio, txibila betetzeko, eta bitartian erreportai bat ikustea jungo gea. Zehazki, zirtara jungo gea, zirta jatetxea, eta ikusiko zuen. Ze gauza goxok iten dituen bertan. Guazen, ea ziten dituen gaurkoan. Haupa kaixo, Joseba, Loena eta Iker gaituzu, Larrauluen zaude, zirta jatetxean, eta gorkoan oso plater bedezi bat egingo dizugu. Guazen barrura. Ja 6 urte egingo ditugu bertan, ni nator Donostiko Aldezarretik, hanban dukan bagaiu denda bat, eta bueno, 25 urte sukaldean egin ondoen, hemen bukatu genuen nire mazteekin.
Zirta jatetxea Larraulko ostatua da. Larraulen, 250 biztanleko dago, gutxi gora bera, eta Larraul dago exactamente Gazteazu gainean, Ernio Magaletan. Tolosatik 15 minutu da gutxi gora bera, eta Donostitik ordu erdia, gehiago ez. Ikusti dezuet, jangela oso polita da, jangela dakaolako lehiati landio handi bat, nun ikusten didan adarra, aiako harria, pizkako duntzeko egonezkeo Frantzi ikusiko duke, osea, berdean dago ezue, onatero garezu. Eta, bueno, jangela aparte, dakagu terraza handi bat, udaran hor kristongi da sortzen da, eta oso guztua dago jendea. Hasieratik gu bagengan oso argi brasengo genula, kea edabliko genula, zu edabliko genula, eta baita antzineko errezetai bueltatxo bak emango genizkiolaka. Hortarako beti edabli dugu bertatako ordinare txikiak, eta bueno, oso lan polita da guretzako. Lehen esan dizuet, oso errezeta berezi bat ingo genula, ingo dugu lapa sopa bat, berreusko dugun errezeta zahar bat da, eta oso gauza berezi bat ingo dugu. Zene bezue, goazen sukaldea eta kusiko bezue. Lapazopa, lehenengo aldiz jandun lapazopa, nahi tonak egindako errezeta izan duzan, ni lauzpago zuten duzkan, eta bertan jandun lehenengo aldiz lapazopa. Gero, intxarrondoko elkartea, ni beti jan izan dut, eta badakit igeldoko partean, baita jaten dela, baita zierbana aldean lapazopa jaten da, beste lapazopoa berezi bat jaten da, ez da lapazopa hau, baina, bueno, prinsipioz oso errezeta zarra da, entzineko errezeta, eta gaur egun ez dena inunden egiten. Ero bintzat nik ez dakit nun egiten den. Sopa egiteko indin barra tipula txikitu eta zutan gorritu. Lapazopa, baiadatxui sopa bat antzeko bat da, sopokoak egiten dindako baiadatxui sopa bat, baina ari ematen digun fumeta edo kaldo da, izan da lapanen kaldoa. Gorriadak egunean, ogia jarriko genioke, eta bertan pixkat errogatu. Bestaletikan ure egiten jarri, eta bertan lapak gutxienez 20 minutu egiten jarri. Lapen egosketa dauzkat bi bat. Edo motza eruzea, gu egun luzea, zapoean egulako. Salda dakagunean, salda jarriko diogu ogiari, eta pixkat 10 minutuz utziko dugu suave egin dadin. Eta azkeneko momentuan lapa jarriko genizke. Gure errezetako ez dizkigu lapa jarriko, zai lapakin beste gauza berezi bat ingo dugu, krematxo bat ingo dugu, pedersiekin. Asteartean karta egiten dugu, karta eta baita eguneko menua. Eta asteburutan dakagu karta, baita eta dastatze menu berezi bat. Nostante ditugu plater guzti hauen berreskurapenak. Eta jakizu, irabazi berri dugula apirilean, beste errezeta zahar batekin bakailuz buruakin indako talozopa bat, eta irabazi dugu Gipuzkoako bakailu pintxoen lehiaketa. Bueno, Joseba, hemen dezu gure lapazopa, badakizu, zita jatetzen gaude, eta baingoan etorri bartza. Hau probatza edo beste gauzek. Bale? Agur, Joseba! Aupa Iker, aupa Lorena, eta oideko, berezia lapazopa, baina itxurak txirla batzukin hor parrilan irikita. Boa! Pasatu biharria hori daztatzea, bai. Egia esan, ni gaina nera aitona lapa pila bat hartze zituen. Zarauzko karramarrako baian da lapa eta olarrun eta elkartze zituen. Eta beti jan izan ditugu, osake. Baina sopan ez. Eta hori itxura erra. Besarka da hondi bat, eta ea pasatzen naizen. Irrikitan nago pasatzeko. Bueno, gurean jarraitu behar deu. Hemen, indeuna da, betu, hemen txibilak esan duzuna, mosten nahi ginana, indeuna da, salteatu bakarrikan, huelta eta huelta, eta baini berdeuna da, txibilai huelta eman, bete, paliotxua jarri, gero markatzeko. Bueno, hemen ere, txibilan tinta da saltza egiten nahi geha, dakau baratzuria, tipula eta piperra goxatzen, eta jungo geha gainuntzeko osagaiak botatzen. Baina, hasi biharri hauek betetzen, behitu. Eta hau ingo dugu bilon artian, ni emango izut huelta, ingo duguna da behitu, daude garbillak, baino, dazkate, kanpon, alitak. Eta ingo dituguna da, barroa sartu. Ingo duguna da, huelta eman, horrelaxe, bale? Barruan utziko deu, eta ingo deuna da, bete, bale? Pero hemen holaxe garbila daude, baina, bueno, golpe txiki bat,
Eta hemen ingo deuna, betu, igual goia txiki batekin, hobeto moldatuko gea, ez deuk gehiagi bete bihar ere ez, bakizu segertatzean, txibila, gio, pregitzen azte geanian, txikitu itea. Eta hau bete eta uste mazu, lertzeko arrizkoak, eta inberdana da, pixka sartu, bihatzakin barroa sartu, eta honekin itxi, bat, bi, eta hola utziko ditugu, gero sartaizti pasatzeko, bale? Beitu, ningotena da, hau, hemen jarri horrela, emango izut hemen, betegarria, eta ni nola arraska onduan dakaten, ni jungo nahi zaigo vuelta ematen, bale? Oso, no? Hola txukunago ibiliko gea. Venga, aurrengo pila emango jo vuelta, eta gero ja lanen hasiko gea. Bueno, eta jatetxek historia handia daka, ezta? Bai, bueno. Lehen esan duzun bezala aspalditik, no? Berroitaz amasi esan duzu, ezta? Berroita amasi bat urte hola. Vale. Bai. Eta bai, da berez, da Astigarran jauregi bat dago, eta, bueno, bertan da jauregia, eliza, Bai. eta ondoan dago kako. Garai batean, ez daite, zerbitzarien etxea, bueno, beti olako jauregien ondoan eta izaten dian etxe txikioita, ez, izaten da. Bai. Eta, bueno, bertakoa dira, oioke gitarrak, eta... Osa, behiek bertan jaioak dira, behin betiko etxia da, Bai, bueno, lau aneietatik antzarrena ez, baina besteak bai, bertan jaioa dira, eta kakakoak, beti. Eta kako beti erlazionatua oioki familiaekin, ez? Vale. Eta ze izan da, beti jatetxe tradizional bat izan da, o nola izan zian hasierak? Bai, nik hasieran hasi zian, bueno, azkenian Angelik oso eskuona zeukan sukalderako. Eta hasi zian pixkanaka, gauzak, azkenian egiten zuten zen babarrunak, Angelin babarrunak, eta horrein egan badago jendia esaten diguna. Babarrun bila, babarruna da zapua fregentota, Bai, gero, bitu, ediz izan da hori gauza bat, Garra menua egila zan. Joan diana pixkanaka gehitzen, ez? Eta xapuana ere, berdin, gero joan diana gehitzen, baina zian, pentsatzen dut, babarrunak, izango zian, txuleta izango zen, edo txuleta aragia hola izango zen, eta joan dia gehitzen pixkanaka, pues azkenian, pues guain arte ez, eta nahiko, bueno, oingoz mintzat, hortxe guaz, eta nahiko ondo. Baina, bueno, a ber, noiz arte. Espero, beste urte mordoxka, beste honbestian ibiltzen bagia, ondo. Boa, seguru baiet. Hola gauzak oso egiten baitu zuen, seguru. Eta Bai, jenden guztok aldau india bezala, Hori lehen esan duen bezala batzuka fallak, geho bestiak. Jateko modua eta nola juteko jatetxea moduare aldatu inda, ez da? Bai. Oain pixkat informalagoa da, leheno ondo jantzita, faltzea guaz, jo baskari guztia... Bai, asko deotan egiten dugu, ez? Garai batian nola izaten zen, etortzen zian, bazkaltzen zuten, eta asko kliente, igual, nahiko oikoa klienteak, ez? Etortzen zian babarrun platerka bat. Aza, odolkia, txorixua, eta ardo botila bat. Gero txuleta bajango zuten. Kafia, kopak. Purua, bestia, bai. Menos ritual bat bezala, no? Eta oin berriz, pues, claro, oin etortzen diagian, beraien seme alabak, hango dute berdura batzuk, hola salteatuak egiten ditugunak, eta azken aldian desente atatzen nahi dianak. Eta gero... gero xerra bat, o entrekot bat, hola, plantxan tita, eta espadelean hijoa jolastea, o nizer dakit, ez, holako... Ja, oiturak aldatu jagar. Ondoan, akaso, pelota partidu ikusita postu egitea, eta... Oida. Errikirolen bat, eta bertan jarri, eta igual arratzaldeko zeiako, zazpilako, sortiak arte, bertan eo maian, rarra, beraien negozioak egiten igual, laneko kontuak edo loko esan bat, baina hori aldatu da. Bai, asko aldatu da. Eta horrein hori izate izuteak eguarditan, nik ez egit, eguardiak, larun bat eguardia da, askotan deitzen digute jendeak, igual, astelenean. Larun bateako bakaz, betea dago. Guk berdinak, eta larun bat eta urrengo lau larun bat. Larun bat daude, overbooking. Baina nola, ni betikoan, dogolatze ikan. Bai, hori ere, askotan esate, bai. Ez da kasu emai berezi bat, holako kasutako, eta zer, jode, eske guretzako klientenanak berezik dira, ez da? Oia. Zukalde onduan bazterrean izaldak azute txokun bat, eta bai, zean, parrilan bazterrean jarko izut, izaten da, bai. Baina, bueno, hanik asko izaten jote, bai, deitu, probatu benun bakit betian gol zela, baina
probatu egin behar nun, eta probatu azpare beti izaten da, gila da, gero igual norbaitek deitzen du larun bate guardian, eta tokia daka, porque baten batek anulatu dulako, lakon bat, eta... Bai, gertatzen dira, horila da honian, o jendia igual ez da urbiltzen, o ez ekin zergatik, oku zautamente ere bilakin geratzen zaik. Bai, claro. Bai, guke azkenian terrazan, egia zen udaran, edo terrazan lasai-lasaia bazkaldu, gozatu da, bai, negualdi txarra baldin bado. Eta hemen guk klima honekin ez dakagu. Eta esan dezun bezala, orduan bezerok esan dezun bezala, hainbeste urtean, aldatu dira ja belaunaldik eta dana, ez da? Osa, etortzezian, Eleno Aitona Mona zianak bere umekin, Aitona Mona igualdia ez daude, ja... Aitona Mona India seme zianak, eta Inoa gaita India, eta bai, azkenian da, oitura, tobi asko dere bai, gertatzen da nik uste dute, udaran eta kanpotik etortzen dian Madriletik, eta etortzen dian familiak hemen bertan etxea daukatenak, garaian Aitona Monak edo hori zutena, eta ja oitura bat hartzen dute. Guaz, joan behar dugu astigarran kakora. Pues bueno, oso konten jarraitu dezatela horrela, baina bai, kuriosoa da nola generazio aldaketa hori ematen denez, baina bueno, aber noizarte. Ez dizut eman palilloak, arrazoinak. Hori hemen palillotxuak, kusezu, no, txik, txak, hola, bibuetakin bezala, horrela, xe, vale, hau, betetrakoa sobratzen bada, ez da zer gertatzen, hau gio salteatu eta hau gian tostan. Zukaldari olako truko asko dazkau, Humo zeate ikasten pizkanak. Ofizioa. Hemen ingo deuna da, hau, markatu, 10 minutua markatuko deu hemen, da lehen esan deun bezala, gero ingo deuna da, azkenengo 10 minutuak labian bukatu, Hemen inbehar deuna da, olilua bota, hemen txibila markatu behar ditugu, gero salteatu, eta ja, markatuta dazkaunean glaseatuko dugu, brandillaga, koñaka, oibak izu, etxian bagoitzak, dakana, gustatzen zaiona. Aitonak edateuna, hoxe bota. Nahi izaten da. Bueno, eta Iñaki, zuen jatetxene garrantzia handia daka, kliente ematen dio zuen gertutasun hori, ez da? Hoi da, bai, azkenian... Etxian sentitu arazi, ez da? Hori ere, azkenian, egia da, bueno, guk darama lanian da, beti da, jende berria, ez? Noizian mensatzen da. Egia da, adibidez, zerbitariak... daramate 30 urtetik gora lanian, eta orduan, ja da, ezagutu duten, generazio aldaketa horrek, belaunaldi aldaketa horrekin, ezagutu dute, kamarero berdinak, zerbitzari berdinak, orduan, harremanare bai, asko aldatza, asko, oso gertukoa bihurtzen da, ez? Eta horrek asko balio du, Ze badakizu klienten kapritxoak edo, ez? Honei aragila gustatzen zaio asko ina, o gutxi ina, o... Ba, eta zu esaten zizuna, eharra da, ez da? Hainbeste urtean juten leku batea, nabaz esku garbitu, Iñaki. Urten mordoa juten Madridetik, Andaluzitik, otortzeala, tunda, jende berdina ikusi eta kaso inda etxian sentitu arazi, eta asko gustatzen zaio hori. Bai, nik uste asko, zatikan, a ber... Horre da, ka xarma, no? Nire etxea tortzezea, mate izut ondo jaten, ondo sentiarazte izut, eta bai. Neri horrek kriston... Bete iteu, baina, batek bete iteu, eta horrek belaneako gogua emateu, ez da? Bai, eta eskertzen, abitu ze ondo, gero hilo beste kontua, ez? Azken sukaldari moduan, esaten dizutenia, etortzen da, eta janun, txibi batzuk, edo bixigu bat, edo rodaio, edo txuleta, janun mundiala. Eta, bueno, pues hoi ez da diruakin ordaintzen, baina satisfazioa kristona da. Eta horrek, bueno, pilak betetzen dizu, ez? Ardo normala gozua pixka, eta beste txakolen pixka, bixi puntua emateko. Ingo deuna da, pipermina bota, hemen ere bai, hola, txak, pipermintxo bat, gehiagi gabe, pixka pikante pixka teukitzeko. Eta, murrizte zaigunian, botako dugu pixka tomatia, tomatia dana botako dugu, goxatuko dugu, eta beste biosagaiak, eta tinta martxan dagau. Eta hemen, inbiar deuna da, txibila markatu. Haue, bakizue txibilak bi kokzio dazkala, ez da? Lapak esan duen bezala, leno, nausiak, zukaldariak. Lapak ebai, iten dia, eta inda zeituan eharra daude. Pasatzen mazeak hortu iten dia, eta jak isatu inbiar dia. Eta, hoi pasatzea, olarruakin, txibilakin, eta gero ni jendiei, esateko eta kontuateko esatea, pixkat biribilkiak ingertatzen den bezala, redonduakin. Redondua alde zujan, reboxatu eta vuelta eta eharra da, baina pixkak egiten mazu, ja, gixatu inbiardia. Ja gauzak, bi kokzio dazkarenak, bat, zamurrian, eta orduan askotan gertatzea,
txibilak, askotan igual kalamarek, eta iteizue plantxan, inbiar duena baino gehiago, eta ja... Gogortu iren da, bai. Direla, vuelta eta vuelta. Oida. Vuelta eta vuelta, da gakua. Eta punto bilatzia da. Puntua. Ostras, ez da erresa, kalamarrak eta hola... Ez. Ibela zua, nahi guzen, zua fuerte, vuelta eta vuelta, eta barruti xamura. Hoi izango zen, hola, ikusi ez zuen, botaet, eta azkenengoa botatzeko, illa besti vuelta ematen nahi naiz. Hola, xe markatuko ditugu, geha hauek, hola xe ongo zian, ondo jateko, baina geho ingo ditugu saltzan sartu, eta gixatzen utzi. Vale, horiek, listo. Eta hemen, hau ja, murriztu zaigu, tomatia botako jau, oso ondo, tinta ere bai botako jau ja. Arra, itxura. Aitek dana itxura hartzen, ez da? Bai. Bago, azierrik itxarraka. Tintare bai. Vale. Eta hemen inbiar deuna da, betu, hau egon da hemen 6-8 minutu. Ja, bere leku hartu dudanak. Eta ingo deuna da, labian sartu, eta labian amaitu. Vale. Eta hori, labian ingo zaigu. Ezin hobe. Bai. Hemen, inbiar deuna da, esan dizutena, markatu deu, eta truko hau itea, hor gehian gatzen dian histori guztik harrapatzeko, desglasar, deitzen zaio erderaz, euskeraz, harrapatu. Botatzen dio horrela pizkat, buena, horrela iten dio, eta hor azpiko zukuk eta anak askatzen dira, eta hau tinta martxan dakaunian, sartuko ditugu barroak isatzea. Beitu, Hau horrela xe, hau ere barroa, vale. Eta hau ere, barroa. Eta hemen tinta martxan egongoa, txibilakin barruan, eman berko jau, 25 minutu egola bai, gixatzen lasai, edo bestela inizateare bai, ja, eltze askarrian sartu, eta hor, pizteanetikan, 10 minutu gutxi jon, indadazkau. Bueno, eta hau esan da, ingo deuna da, hau pizka dena txukundu, eta reportai bat ikustea, jun. Oso, primeran. Baseaz, Kinaki, jungo gea Baske Tabernara, Donostin dago, eta izor Kinakin indigu zerbait, oazen ikustea. Kaixo Joseba, ongi etorri gaur Donostira, gu Blas eta Alasne gara, gure Baske Taberna ezagutuko duzue gaur. Baske ibilbide handiko taberna da, bere sorrera, eraikina 1880 ingurukoa da, baina bere urterik onenak, 80. hamarkadan ezagutu zituen Gorri eta Santa Maria jabeak zituela. Garai hartan, la movida donostiarra edo, zelako hori sortu zen, eta garai hartako bultzatzaile edo izan zen Baske. Oso emblematiko izan zen, adibidez, bere kokteleria. Gero krisialdiak eta beraka datorri zen, eta izter arte. Donostiko ostalari talde batek ikusi zuen pena handia zela utxita eukitzea, eta bereko penagatik, zuen historiagatik, eta esfortzu txiki bat eginez, 2019ko udan berriro ireki genuen. Biztak zoragarriak dira, eta horrean plater goxoa baldin badaukazu, plazer bat. Gure eskaintza gastronomikoari dagokionez, esan, ikusten duzu bezala barran eskaintza pintxotegia zabala dugula, bai hotzak eta bai beroak, eta aipatu badugula olako menu tapa berezi bat, non aukera dagoen hainbat tapa desberdin aukeratzeko, eta ahalik eta pintxo gehien probatu alizateko. Horretaz gain karta daukagu, egia da, hasieratik karta hori evoluzionatzen joan garela, eta ja plater elaboratuagoak, eta bai haragi eta bai arrainaldetik aukera zabalagoa eta egungoagoa atera. Genuen buruan jendeak ezagutzen zuela, hau toki bat izan dela berezia elkartzeko eta topagune izan dela, beraz hori pixka berreskuratu nahi dugu. Orduan behian dagoen txokotxo hori moldatu dugu diskoteka antzeko zerbait egiteko. Eta egia eza, bertan antolatzen ditugu
festa txikiak, pribatuak, eta harrera ona izaten ari da, gero eta jende gehiago etortzen da urte betetzeak, eta eskontzak, eta festa txiki horiek ospatzera eta antolatzera. Eta harrera oso ona izaten ari da, benetan. Beno, hemen gure sukaldean gaude, gure sukaldeariarekin, Abdelekin, eta gure prestatuko digun platera, izokin tartarra izango da. Lehenengo, banatuko ditugu izokina eta aguakatea, eta zati txikietan zatituko ditugu. Gure sukaldea tradizionala da, baina nahi diogu gaurkotasun puntu bat eman eta modernitate kutsu bat ere sartzen ari gara. Plater honetaz gain, gure besorioek gustoko duten beste plater bat, asko ateratzen dena da dastatze platera, brotxeta ezberdinez eratutako platera. Eta esan beharra dago, eta garrantzitsua da esatea, gure sukaldea egun guztian zabali dagoela. Pensatiak eginda, bol bakoitzean gehituko ditugu, tipulina, asenarioa, limoi tanta batzuk, soja tanta batzuk, eta azkenik oliba olioa. Osagai danak ipini ondoren, dena ondo nahaztuko dugu. Platera montatzeko, lehenik eta behin aguakatea ipiniko dugu, gero izokina, pixka dekoratuko dugu, eta txigortutako ogia beste platertxo baten aurkeztuko dugu. Beno, Joseba, hemen daukazu gaurko gure proposamena. Dastatu nahi baduzu, badakizu nora etorri. Hemen gaude Baske Tabernan, Donostian. Aio? Aupa, irukote, hoi da hoi gauza goxo inden zuena, eske tartarak eta ze gauza goxo dian, Gero eta gehiago jatea arraia gutxi indaia gordina, alineatua, Zuba, sali altzea. Jo, gauza batzukin bai, arraiak eta hola pixkat igual, naiz hola xuxi eta holako arraia izan, baina bai. Bueno, lanian jarri, behitu hemen, ze hitxura hartu duen, Gure kasuelak, hemen lagunduko jasuna da, guain, behitu, jarriko dugu hemen, hau honea xo, eta ingo zuna da, Iñaki, onbertara atea txibilak, bengo izu pare basardezka, txibilak atea hostian hau dena ondo birrindu, eta aia noa gaitzaizu, giro nabazu, igual aldegu jarri bestalden, iragatzita, ondo balin badago, eta on bezala. Nik hemen lago izut dena, eta zu nola zukaldari profesionalean, zu bezala ingozu, bale? Venga, eta ningo etena da, hemen erreportaia ikusten ongean bitartian, leheno egon da 10 minutu, erreportaiak iguantxe beste parea pasazaizkigu, eta hau dakau hemen, prest. Hauekin sartu den leheno, seituan atein ditut, seituan atein ditut, zeratik esaten, bekatxiz lamar. Erreportaia ikusten hasi eta esaten, goma oie, kanpora! Bueno, egia esan aproposak dira, zeratik garbi eta txukun jartzen dira eta etzia erretzen. Eharki da. Importantia da, Importantia, zukaldian oso importantia. Bai. Erredura eta asko pasatako galtzea. Triskantza asko. Ebaki haundien bat, zerbait hola. Haundik ez, binon azkenian eskua dena arraia edo garbitzen inkluso. Azkenian iristen zaitxea eta jo, binagrea o limoi pixa bat eskura erortzen mazaizu esaten zu, bitu zen bateria da azkadan, ez? Baina, bai, azkenian... Eta esatez una egia, limoia oikutu hartetzea kontuatzen azoran, Oida, ebaki txiki asko, baina, hondi lesio grabeak ez. Kortahorakin moztu altzea. Bai. Nike bai. Ni uste sukaldari daudela moztu dianak eta moztuko dianak. Kortahorakin dira, nik bihatza moztu nimola, earra xerratean una. Nik behi moztu nun eskua jarri, maia, metaleko maia ez, mozteko. Eta ez dakit zein nun, eskuia egin mozten hasi, eta ezkerra moztu nun. Eta esan nun, ostia, ze kristo. Bai, hau ez du, jende asko egingo, ostra. Baina, bai. Baina, bueno, eta adibidez, parrillan, gehien ateatzean arraia zein da, Iñaki? Jo, babitu guk, azkeneko, ziginenetik, esaten izut, hasieran rodabaioak eta, txuletak egiten genitun, eta gezigina rodabaioak eta egiten, eta labean egiten genitun. Vale. Atatzen zen pila bat, baina esageratua. Ze hona eta ze hona, baina, iritsi zen momentu bat, arraia parrilla nin behar genula. Eta, hasi ginen,
Eta egia da orain adibidez bisiguakin hasi ginen, oin dela urte, bete hola hasi ginen, ze duk ez genuen bisigua, beti horillo eta ingura, horillo eta gertuan idukita, jendia, eske horrekin ezin duzu konpetitu. Baina hasi ginen. Eta atatzen dira... Eta aiten dira. Eta esan dintzu, joder. Eta, bueno, jendia guztua jaten du, osea, que guztua don bitartia. Bueno, bintzat, saiatu iten gira. Ez dakit. Produktu ona, parrileara, txingarra bisi-bisikan, ez da? Bai. Ez ziten zuek, hor modu daude, gehiago dago, hori jokua, betiteala, zuan peu, eta geta jarrak pixa gora. Gora iten dute, Nik herrian alde batea baitze zautzen dira beste eta bilak onak, Bile probatu. Baina teknikak daude, Bai, normalian guk nahiko gertu. Bera egiten dugu. Baina zer gertatzen da, azkenean. Ni bai gertu, nau. Ni kurruskari gustatzeitik azala eta bai. Baina gertatzen da eguna da, guk parrilla dakagu bisigua. Eta rodabaio iber baldin baduzu, oso biak jartzen baldin baduzu, bateik mese egiten diona, besteik kalte. Eta orduan beti bili behar dugu... Erdibidian, eta kalkulatzen da, hemen indar gehiago, eta hauek garea, eta bestia garea, eta... Malabaristan estiloa, ez? Ala izatea. Bueno, ni hemen inbeharretena da, eta arroza gehitxo dan, baina, nahetin, tradizionalak itemen bezala, jartzeten nola, igual gehitxo izango, baina jarriko jo, gio jarriko dugora razio behar bat ingo dugu hemen, eta ingo duguna, ikusezu, gurina ja, hemen, desein zaigu, bere beruakin, betu ze arroz kolto eta goxu batea zaigun, Ezin hobia, ondo. Bueno, eta Iñaki, dana ez lana izango, ez tegiat, jaiegunetan, egun libretan, ze gustatzen zaik jo. Jatetxeta jun, o zinea ikustea jun, edo... Garai batean jatetxeta jun. Iristen zen, eta azkenean segertatzen da, lagunak ebai sukaldariak eta... Ikasteko, goxatzeko, eta... Eta esaten, gustatu iten zaigu, jatia. Gure pekatua hoxe izatea. Baina, bueno, guain ja, alaba txiki batekin 8 urteko alaba dakat, eta, karo, horrek beste gauza batzuk eskatzeizkizu, eta, bueno, alde nian bintzat gustatzen zait, egia zen, bosoi, ez, hori jo, getai aldea jun, eta, jo, ze gauza erra den, ez, goxatu, eta lasai. Bisigu bat, o rodaba joan bat, o nei arraia. Baitu zein deune, hemen lehen hotxibila indeuna, hau hemen gatuan suku hau, honen etzio kalte ikingo, hemen botakoet, eta holengo etena da gure bai, epeldu, platera eratzeko gaiaren pikatu dugu hau. Gaula eukiko dugu txibila, bier eta hau, kokzio azkarrakin, eta gio bestiak isatua. Bai, ona, gara platera indiuna gaurkoan. Venga, hau inberretena da, bete, goraino, esan dute, arrozak eitxo garritzen, baino, ingo duguna bientzako razio izango baliz bezala. Oida. Eta hemen ingo duguna da, hau iten dut, golpe txiki pare baten bat izkotola bera, eta gero ja, buelta. Eta hemen dakau ja, behitu zepolita. Bai. Horrelaxe. Hemen falta zeiguna leo txibilak onduan jarri, eta hori pixa. Iarki, eharra itxura, eharra txibilak indizkiuna gaur. Bai. Oso salia, behitu hau da, nera arreba amaian, plater... Gustokoena. Gustokoena, baina asko txibila da honean, aita baserrin txibilak iteitu nean beti. Amai, gaur txibila azkar, angutea jatea, eta taperrakine bai. Oide, Gauza, eharra. Bueno, eta jatetxe mordoa daude, baina zu esatezun bezala kako da. Zergati da hain berezia zuitzako kako. Bandu bezu jamotatzen dana. Ba, bitu, nik kakokin dakat, nik enun ezagutzen. Ni hasi aurretik enun ezagutzen jatetxea. Baina, gero behin hasi aztentzean nian eta, galdetzen sukaldari, porque azkenean, hori da gure ofizioa daukan gauza bat, ez? Igeltxero baldin batzea ez dizun horre galdetzen, normalian, nun iten dezun lana. Baina sukaldari baldin batzea bai. Eta, askotan esaten nuen, kakon, hasi naiz, kakon, kako, ostra, zi, ona, horre harkia bazkaltzea eta ez dakizeta. Eta geho konturatzen zen, nik enun ezagutzen. Eta leku berezi batian zaudela konturatzen zen. Bai, konturatzen zen, esaten zen, badaka bere, ez daki, xarma denitza, o zer, ez, baina, bai. Eta azkenian, oitu da, astigarrako jendeantzako, azkenian da, jatetxe asko dago, eta honak, badazkagu onduan, azkenian normala, gaur egunean gaina asko mejoratu da. Baina, ez dakit, erreferentzi bat, izan da urte askotan, Zerbategatik izaten da, hemen ez dia alperrik izaten da, betu zazen ditun gaurkoan, earrazeka hemen. Guazen, gehiagi ez deun zikintzen, eta platera jartzen ondo. Betu, hau gustatuko zitzaiten nahi hemen, saltza honetan beste 5 minututan zari biltzea, baina gaur egun badator, eta hau platera eratu inbiar dugu. Eman hauei huelta, betu, tostauta usaila etortzen nahi zaitek, eta eman jo huelta horrei, mesedez.
Bueno, ba, launak, ikusi zue, Bueno, hemen palitua jarritut, kentzen baitugu, komen izatea, baina, bueno, bakizu, behitu ze txibilean platera indeun gaurkoan, Agarra, itxura oso ona. Otsona, inbiar deuna da hemen, bota horrela. Bueno, launa, eta bakizue, ondo jan nahi bazue, kako jatetxea hurbildu, goxatu, eta neongo ainaki, zuen zai, ba, goxatu arazteko. Hoi saiatu bintzatingo geha, eta Saiatu tain ingo zuzuek. Hoi da. Hau, horrelaxe. Horrelaxe, horraitak esango zin berde pixka falta dula, ez da? Kako. Bitu, ara, ez, hoi da. Ona! Dantza pixkatileko. Dantza pixkaten, Kanarietaino jungera guantxe. Oi, ez da txarra, oire. Bueno, launak, mi esker horreteatik, eta hemen txakazue, gaurko txibilak, bere arrozakin. Eskerrik asko inak etorteatik, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten denoi. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur. No compres